darle la alcaldía de Pamplona a los terroristas de Bildu un ejercicio democrático. ¿Verdad, señora Chivite? Chivite anderea, azenolako aserrea, azenolako eguberriak. Javier Esparza jaunarenak UPNek azenolakoa montatu duen gaur eta akaso oraindik ere gehiago etorriko ote da, ez dakigu. Esparzaren hitzak entzun besterik ez dituzue, eskuina biziki aserre asaldatuta dagoelako, akaso botere gunetatik kanpo geratuko delako? Yo no sé cómo no vomita por las noches. No sé cómo no vomita por las noches, señora presidenta. Dotorezia gutxi eta gauzak honela akaso oka egitekotan, goitik egitekotan, ospakizunagatik izango da. Aurtengo Sanfermietan ziur bat baina gehiagok akaso gehiagi edateko tentazio izango duelako, ospatzekorik ez zailako faltako Nafarroan Euskal Herriko hiriburu zaharrenean. Pozik daude eskuindarrak, eskuin muturrekoak esango genuke eta Frankoren erregimen zaleak ziur bat baina gehiago ere bai gauzak honela. Ederra liatu du Asironek eta inozente egunari itxaron gabe azenolako inozenta da. UPNeri ziria ederki sartuta, akaso gehiengoa ez zuen Ibarrolak alkateta utzi beharko, baina gauzak mugituta dauden garaiotan, besteak beste, UPN gaur protagonista eta Espartza buru, Nafarroako parlamentutik ere nolabait alde egin arazi dituzte, ikusteke baina zer gehiago bilatu nahi duen UPNek planto guzti hauekin. Garbi dagoena da, eta gaur lerrouru batzuk baditugu, besteak beste, Asironek garai berri bat hasi nahi duela eta horretarako akordio gehiago ere izango direla, Alderdi Sozialistarekin honezkero hainbat akordio egin baditu ere. Eta Iñaki Iriondori irakurri diogun bezalaxe gainera, eskuinak gero eta zalaparta gehiago egin, badirudi akaso posible ziren akordio horiek ere posible egiteko bazka eskaini duela. Gauzak honela akordioa egin dute, Euskal Herria Bilduk eta Alderdi Sozialistak Iruñerako bakarrik omen. Eta besteak beste, Euskarari zein giza eskubidei lotutako auziak dira akordio horren oinarriak, baita biktimei dagozkienak ere. Tira, akordio hori onduta dago, argi ez dagoena da, Iruñerako bakarrik balioko duen akordio horrek ala Lizarrarako ere balio dezaken, zergatik ez Gipuzkoako gobernurako edo eta Araba Bizkaia eta Gipuzkoako gobernurako ere lehendakaritzarako. Tira, susmo eta hitzal ezberdinak, honezkero, hauteskunde kanpaina hau nahiko entretenegarri zetorkigunean, gauzak honela, salda honi sakramento guztiak eranzteko UPN, Alderdi Popularra, eskuin muturra biziki sutan, Sánchez presidentearen aurka jo dute Iruñako alkatetzaren goraberarekin, eta Sánchez non eta Puigdemontekin Europan. Tira, baten bate haserre baldin bat zegoen honezkero sutan, baina badakizue halako kalapitetan ez dela izaten kalapita montatu duenaren garaipena izaten, baizik eta sukaldean lanean dabiltzan horienena. Tira, sukalde lana egin duena, zalantzarik ez da, Asiron izan dela, eta ederra liatu du gainera. Exterminate the Jews at the time, he wanted to expel the Jews. And Haj Amin al-Husseini went to Hitler and said, if you expel them, they'll all come here. So what should I do with them? He asked. He said, burn them.
Ane Irazabal, Berlin, Gabon, aizu, ez dakit, garai distopikoak diote batzuk, ez dakit, erlatibismoa ze muturretaraino eramango den, halako koktelera batean sartuta daude, gertakizun historikoak, errelatoak, irakurketak, eta baita auzi filosofikoak eta giza eskubideenak noski. Zer nola kokatuko ditugu, Nentagen Jauren azken hitzok, zeia da, historiari ez dakit, halako bulkada bat ematen diola? Bai, duela urte batzutako adierazpenak dira, baina azken egunetan Alemanian askok partekatu egin dituzte. Eta zergatik, nolabait ikusten ari garelako, nazismoaren berrirakurketa oso arduratsu bat hemen Alemanian. Hau da, ikusten ari gara historialari, kazetari, hedabide eta mainstream nagusiaren partetik hausnarketa bat esaten. Bueno, basakeriak egin genituen, baina agian ez guk nahi genituelako, beste testuinguru batek bultatuta, hemen Netanyahuren kasuan adibidez, sheikh edo erlijioso musulman bati botatzen dio erruak, islamofobia itzela zabalduz, eta ikusten ari garena da, bueno, guk gaizki egin genuen, baina nolabait Gazan egiten ari diren txikizioa isiltzeko, esaten ari dira, palestinarrak, nolabait, palestinarren auzia nazismoarekin lotzen ari dira. Eta hori berrirakurketa arriskutsua da. Horrekin lotuta gainera, Palestina aske leloa bera ere, susmopean edota zuzenean, hain zuzen ere nazismoa goratzeko bestelako leloekin parekatzen dutelarik, hau benetan koktelera edo turmix bat praktikan, politika gintzan. Bai, kortozirkuito izugarria da kanpotik ikusita, baina hemen gero eta indar handiago hartzen ari da Israelgo gobernuak hasierako momentutik nolabait bultzatu nahi izan duen paralelismo hau. Hau da, Hamas, esatea gerra hau Hamasen aurkakoa dela, eta ez Palestinarren aurkakoa, ez Palestinarren aurkako txikizio bat, eta beste alde batetik Hamas nazismoarekin parekatzea. Eta ikusten ari gara Alemanian ideia hori ondo saldu dela. Editorial askotan ikusten ari garelako hausnarketak esaten ia ilegaltzat jo beharko litzateken adibidez kufia palestinarra eramatea edo beste alde batetik Die Welt edabidean ikusi dugun editorial bat non Israelgo musikari bat elkarrizketatzen duten eta bertan esaten den Free Palestine Heil Hitlerren parekoa dela. Hau da, Alemaniako mainstreamak azken aldian erakusten duen maila intelektual eta politikoa. Maila horretan gainera, egunotan ikusi dugu, azken ordutan, Sánchez bera, teta ere izan dute, eskuineko ordezkariak baina tartan baita Alemaniarrak ere, eta nolabait arpeiratzen zion, Sánchez presidenteak, ea aurrekusten zuten, ez, nazismoaren, edo Hitlerren gobernuarekin lotutako izenak kale izendegietan egote oraindik ere frankismoarekin gertatzen den bezalaxe. Tira, garai benetan bereziak dira, eta aipatzen duzun ari horretatik segituaz, Hamasen aurkako errelato hori nazismoarekin lotzarekin batera, datuek bestelakorik ere badiote, izugarrizko txikizio eragiten ari baldin badira ere, Palestinako populazioaren baitan, badirudi, Hamasi atxikimendua edo babesa areagotzen ari dela. Bai, hau ikusi izan dugu beste gerretan ere, Gazaren aurkako azken bi sarraski handietan, 2012an eta 2014an ere ikusi genuen, nolabait horrelako gerra bat dagoen bakoitzean, edo bombardaketak areagotzen direnean, Hamasenganako babesa handitu egiten dela. Oraingoan nik esango nuke adierazgarriena dela, Hamasenganako babesa hasi egin dela baita ere Cisjordania okupatuan eta Jerusalem ekialdean. Eta hori esanguratsua da, kontuan izan behar dugulako adibidez Cisjordania okupatuan Palestinako aginte nazionalak agintzen duela. Eta Palestinako aginte nazionala ez da, nik esango nuke edo ez da inoren begietan gobernu demokratiko bat. Palestinarrek 2006tik ez dituzte hauteskundeak egiten, Cisjordanian ez zituzten irabazi hauteskunde parlamentari horiek Fatak, eta geroztik Mahmud Abbasin gobernuak gobernatzen du eta gainera segurtasunaren ikuspuntutik kooperazio hitzarmenak ditu Israelekin, adibidez Palestinako ekintzaileak atxilotzerako orduan, ez? Eta ikustea nola askok
planteatzen duten Gazako gerraren biharramuna esaten, bueno, Hamas bota behar dugu eta Hamasen ordez, Mahmud Abbasen Palestinako aginten nazionala edo bazionalari boterea itzuliko diogu Gazan, inkestan arabera palestinarrek ez dute hori babesten. Eta berriz ere, testuinguru bat planteatzea palestinarren ahotsa entzun gabe, okupazio testuinguru batean gainera, nik ez dakit ze etorkizun espero duten. Horrain batetan gainera irakurri izan dizugu, eta analisi honekin hainbat ere badatoz bat, besteak beste, Mahmud Abbasen gobernua desagertuta misin dabilela, garai hain latz hauetan, eta kaso horrekin ere zer ikusi izan dezake, Mahmud Abbasek berak ere zen nolako harremana izan dezaken Israelgo egungo gobernuarekin. Egoera hau izan da, armak nondik nora dijoaz, hainbati edota meme batzuk ere ikusi izan ditugu, Israelgo estatua, kaso estatu batuetan bertan ere kokatu dezaketela, ezera, hain geometrikoki banatutako estatu horietako bat izan daitekela, Israelgoa edonola ere armak garraiatzen arma salmenta horretan, hor badago harreman sendo bat, estatu batuetako etxe zuriaren eta Netanyauren gobernuaren artean, Biden bera, sionista ezaguna ez dakit esango dugu, baina simpatia dezentekoa izan duena, bere ibilbide honetan, halako adierazpenekin ikusi dugu azken orduotan. Were there no Israel, there wouldn't be a Jew in the world who was safe. Were there no Israel. Biden jaunaren hitz hauek esanguratsuak dira, besteak beste erabateko babesa eskainiaz, beste behin ere Israeldarrei, eta Israelgo estaturik gabe judutarrak salbu ez leudekela. Bai, hemen dena nahaztu du. Adierazpen hauek egin ditu Hanuka jai judua omentzeko ekitaldi baten baitan. Eta orduan, nolabait mundu mailako juduentzat jaialdirik garrantzitsuenetako bat dena ospatu beharrean Israelen aldeko adierazpenak egin ditu. Eta esan duena da, Israel existituko ez balit, mundu mailako juduak ez direla seguru sentituko. Claro, hori kontuan izaten bagin badugu. Mundu mailako judu asko ez direla zionistak, ez dutela haien burua Israelgo estatuarekin lotzen, hau da, juduak dira, baina bizi diren edo jaio diren herrialdearekin lotuta daude, esatea pertsona horien herrialdeek ezin dutela haien segurtasuna berretsi oso larria da. Eta kasu horretan Amerikako estatu batuetan bizi diren milioika judu seguru ez daudela esatea, edo haien segurtasuna bermatu ezin dezakela esatea, eta ezin bada, joan daitezela Israelera, oso larria da, alde batetik. Antisemitismoa eta antizionismoa nolabait nahazten dituelako eta aprobetxatzen duelako nahita gainera jaialdi judu erlijioso bat Israelen aldeko proselitismoa egiteko. Eta gauza konela, hori nahikoa ez, eta arma salmenta edota arma truke hori, harreman sendoa, etxezuriaren eta Netanyauren artean, badirudi etxezuriko batzuk, ez da dela konforme, ez da, goi funtzionari batzuk, elkarretaratzerik ere ikusi izan dugu, ezoikoa dau, ze judutarren komunitateak mobilizazio benetan handiak egin ditu, azken urduotan errepideak eteten ere ikusi ditugu, edonola ere etxezuriko langile edo funtzionarioak etxezuriaren atarian gertatzen denaren aurrean protestan, akaso aurrekaririk gabekoa? Bai, eta niri oso deigarria egin zait argazkia. Ikusten direlako asko musukoekin tapatuta, kufia edo pañuelo xarpa palestinarrekin tapatuta, ez dutelako identifikatuak izan nahi. Uste dutelako zigortuak izan daitezkela identifikatzen baldin badira. Eta orduan, pertsona hori guztiak etxe zuriaren aurrean ikustia protesta egiten, baina tapatuta nortzuk diren erakutsi gabe, erakusten digu zer nolako giroa
egon daitekeen azken asteetan etxezurian adierazpen askatasunaren ikuspuntutik. Adierazpen askatasuna aipatzen duzula eta azken txanpan sartuta, ia 100 kazetari erail ditu Israelek Gazan gertatzen ari den mendeku operazio honetan. Adierazpen askatasunaren aurkako eraso, baina haratago, ezta? Zentsura, basatia, muturrekoa, sueten ari dagokionean edonola ere, kazetarien heriotzez haratago, 16.000 hildako, desagertuak, aurrak ere milaka hildakoak, tira, sueten hori gerta daiteke, berandu etorriko da, baina gerta daiteke benetan, edota oraindik ere ezinean segituko du munduko ezakit jendarteak esango dugu, ze potentzia nagusiek adierazpenak egin bai, baina gerora ezakit mugimendu handiri dagoen. Momentuz ez dela gertatuko uste dut. Oso zaila da jakitea zeintzuk izango diren Israelen hurrengo pausoak, argi dagoena da hegoalderantz doala, eta hor finkatu nahi duela, eta ez dirudi datozen asteetan behintzat beste sueten bat ikusiko dugunik. Gerta liteke, baina gertatzen baldin bada behin-behinekoa izango delakoan nago. Eta beste alde batetik esan duzun bezala, bai, Palestinako kazetarien ahotsa isiltzeko estrategia ondo antolatu bat ikusten ari gara, haiek direlako zibilan egiten ari direnak, haiek direlako gertatzen ari denak kontatzen ari direnak, eta haien bizitza arriskuan jartzen ari direnak. Eta kontuan izan behar dugulako, Israelek eta Egiptok nazioarteko kazetari ezigutela baimenik ematen barru bazartzeko. Hemen ere kontuan izan behar dugu ikusten ari garela perspektiba nahiko kolonialista eta eurozentrista hau kontatzerako orduan, Ezateko, nazioarteko kazetariak ez baldin badaude ez da egia ezagutzen, edo nazioarteko kazetariak sartzen ez baldin badira, iristen ari diren albistek mugatuak dirara, gure lana ezinbestekoa izango balitz bezala eta palestinarren kazetarien lana gutxiesteko ahalegin batean. Eta hor badago nire ustez perspektiba nahiko mendebaleko kazetarien partetik daukaten hori ez dakit nola esan, handitasun sentimendu hori eta ikuspuntu eurozentrista handia. Zentzu horretan, azken orduotan, sare sozialak dira, egun, informazio iturri, Gazan gertatzen ari denari buruz, exekuzio sumarisimoak ere, edonola ere indiskriminatuta, ospitaletan gertatzen ari dena, frankotiradoreak, basakeriak badirudi mugarik ez duela, jaioberriak tiroka ari direla akabatzen, ez soilik bombapean, guzti hau aurrean edukita eta egoeraren gogortasun alako ezakit, ukitu xamur bat emateko helburuz Eguberriak dira, akaso, batzuri gehiago edo gutxiago gustatuko zaizkigu, baina Ramalatik palestinarrek, Gazako palestinarrekin elkartasun doinua zabaldu dute sare sozialetan, eta karri dizuegu, eta arte bat. I'm a child, born to live, not to die. Not to die. Not to die. Not to die. Eta zertxo bat gehiago entzuteko aukera izango dugu. Kasu honetan, entzuten duzue, ez hiltzeko, ez dakit ze puntutaraino heldu behar duen kontu honek, baina Eguberri kanta honek guri behintzat bihotzean koske egin digu. Maitasuna, bizitza eta justizia. Hane, ezakit, Eguberri giro honetan, gure urteko azken analisiari ere, amaiera emateko ordu honetan, bihotzean kosk bakarrik ez, bada giza hondamendi bat, eta akasok, Mediterraneoko migrazio krisiaren giza hondamendi horretara, ohitu garen bezala zoritxarrez, Gazan, ez duetenik izango txikizioak, eta horretara ere ohituko ote gara, baita garai bereziotan ere. Arrisku hori da, narkotizazioa, ohitzea, eta gainera normalizatzea, hau palestinarren patua dela nolabait, ezta, eta noizean behin horrelako gerra bat pairatu behar dutela, normala izango balitz bezala. Eta 20.000 hildakora iristen baldin badira estatistika batean geratzea. Nik uste dut egiten ari dena ahaleginik handiena izaten ari dela zenbakitatik harago
biktimen edo haien etxeak utzi behar izan dituzten edo umeen istorioak kontatzea, haien egunerokoa kontatzea, eta hori barrutik iristen ari den giza eskubideen oleko erakundeek, ekintzaileek, kazetariek, Gazako pertsona arruntek egunero egiten duten ahalegina da, eta hori oso garrantzitsua da, ahaztu ez gaitezen, baina gerra luzatzen eta kronifikatzen denean, arriskua hor dago. Gauzak honela, Ane, ondo bukatu, eta hobeto has dadila, eta aurre ikuspen beltzabek ez diren hain beltz, eta urte berriak itxaropen argizpi batzuk ekartzen dizkigun. Guk edonola ere utziko diogu, informazio zerbitzu hauek eskaintzeari eta baita analisi zuzen bati, bakoitzak bere ondorioak atera ditzan, baina gertatzen ari dena begi bistatik galdu gabe. Eskerrik asko, beste bain ere, Ane Iratzabal, Berlindik. Eskerrik asko zuei, agur. Hola a todos, yo soy el león. Eta horroe bakarrik ez, motozerra ere atera du Milei jaunak, eta akaso bat baina gehiago bozka materekin arduratuta, eta akaso damututa ere bai. Izan ere, murrizketa sozialak handiak datoz, eta aurretik erosa ahalmena gainbehera zuen klase langilea eta klase ertaina, oraindik ere, okerrago izango da datozen garaiotan. Ez nuke argentinar izan nahi une honetan. Hola a todos, yo soy el león. O sea, prácticamente nos bajó el sueldo de un plumazo al 50% del poder adquisitivo que tenemos, que ya era malo, y ahora es peor. Me parece que nos mintió. O sea, el ajuste teóricamente iba a ser sobre la casta. Hona hemen, Nuggetaren egun sentia. Azken aldian, oilategitik ihes egin genuen. Oraingoan, sartu egingo gara. Misio ezinezkoa da. Denok Nugget bihurtuko gaituzte. Aurkitu, oiasko, oiek! Nuggetaren egun sentia, ez da ez aukera makala, izan ere buru osasuna, kultur osasuna bermatzeko, beharrezkoa da osasuna oinarri duten ekoizpen hauek kontsumitzea, eta noski baietz euskaraz, pantailak euskarazi esker gainera nobedade guztioen berri izaten dugu, eta egu berriotan etxeko txikienen eta ez hain txikienen gogoko izango da, ziur Nuggetaren egun sentia. Ziur honetarako prest zaudela? Arrautzatik prestatera nintzen. Lor dezakegu. Bereziak urte amaiera apokalipsia tira. Borreroak baditu milaka aurpegi, 30 urte honezkero, bideoklipa eta guzti. Garai hartan, erabat berritzailea izan zen, neugorriak beti ere berritzen, eta 3 hamarkada pasata gaur ikusten duzu sare sozialetan arakatzen ibili garen honetan, besteak beste Fermin Muguruzak gogora ekarri duela, anaia bere ere gogora ekarri du izan ere, bizitza zein laburra den gogoratuko duzue, gitarra horren atzean Inigo Muguruza zegoela, eta egunotan gainera, 30 urte bete direla, irudikatzen duzue, duela 3 hamarkada, Faroan eta aireportuko helikopteroa baliatuta, hazen olako lana hartu zuten, eta belaunaldi oso baten garaia markatu ere bai. Borreroak baditu milaka aurpegi, 30 urte, garai hartan akaso hain ezoiko ziren aire bidezko irudiek ondutako bideokliparekin. Borreruak baditu milaka aurpegi.
presentan su tercer disco. El Verdugo tiene miles de caras, según ellos, y ese es su título. Son 22 temas que nos presentan, al igual que en su anterior trabajo, bajo su propio sello discográfico, Esan Ozenki. Y un poco es ese goteo que vamos transmitiendo de decir, joder, que hay muchas cosas que no son así, que hay que mirarlas desde otro punto de vista, ¿no? En el extranjero y en todas partes, ¿no? Y notabas conexión, notabas que aunque cantaras en otro idioma también la gente sabía de qué iba y pillaba un poco el mensaje, ¿no? Que lo importante es la transmisión de la idea, ¿no? Entonces el rock and roll es un negocio, está claro, ¿no? Pero a la vez es un medio de difusión de ideas también, ¿no? Son canciones rockeras con bases rítmicas bastante amplias, en las que tienen cabida el reggae, el ska, el rap, el heavy y también la salsa. Alaxe, urte hurren hau aintzat hartuta, kultur memoria historikoa ere hain garaiko ere izan daitekeenez, honekin agur esango dizugu, baina badakizue asteburuan kolpez kolpe makina betean datorrela lantalde osoarekin plato honetan bertan, eta kolpez kolpe antenatika eta albistegi zerbitzu ezoiko hau, baina badakizue fidagarria eta gertukoa, astelenean bueltan izango duzue, urtea laster dugu amaieran, baina oraindik ere, azken kolpe batzuk emateko prest garenez, hor bestaldean nahi zaituztegu, mila esker, bestein ere geurean izateagatik gabon pasa. Sindikatuan dabil, funtzionari gizora